Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Bueno, kaixo eta ongi etorri. Gaur salto indau kontinentez. Gaur Afrika alde batera lagako eta Asiara ero Txinara gerturatuko ga. Eta hemen daukagu gaurko gonbidatua. Kaixo bat aldeon. Bani Kinju naiz, izen ofiziale Kinju da, baina Bergaran aiton modan ezagutzen dozte. Eta, 24 urte daukat. Eta santu moduan, Bergarakoa naiz. Ongi etorri. Asko. Eta, zure historia buruz, zu Bergaran jaio zinan, o Txinatik etorri zinan? Ni jaiotzez, Espainian, Euskal Herrian jaiotakoa naiz, Barakaldon exactamente. Baina jaio eta esango neban igual urte bat edo 2 urterekin, esango neban nire arrebakin batera jun ginen Txinara. Nire arrebakin dimea bat txikisago nez, nik uste 2 urtekin jun nintzela Txinara. Eta han paso neban beste 3 urte, 5 urtere arte, más o menos. Eta 5-6 urterekin berriz bueltan, hemen Espainia. Espainia, lehenengo arrasaten usto paso nebala urte bete. Eta hori da, LH-ko lehenengo mailatik aurrera ja Bergaran. Sei urterekin ja Bergaran. Eta zela gogoratzen duzu, zure haurtzarora bueltatzen baza, zela gogoratzen duzu eskola garaia eta hizkuntza ikastia eta hori dana. Niri beti galetzen dozte, zelan ikasi duten euskera, euskera berdera, eta klaro. Beti esate dut, txikisa zarenean dana da erreixa ikastia. Eta gau, lehenengo eguna ez ditut ondo gogoratzen, ze txikisa nintzen, eta ez daukat horrelako memoria asko, baina ni daukaten memoria da, ez nebala aldaketa asko notau. Igual, etorri berri nintzen dian, igual ikastolaren nintzen juten, beti izan jai eguna moduan, eta hori. Zinuan nola ez daukazula oroitzapen Nikola zailtasun ondirik, igual txikitxo izango zinen, eta era naturalian. Claro, txiki izan da igual ez zinen konstiente bez, desberdintasun asko igarri dozu ez, bai eskolan ego... Zakit. Eskolan hasi nintzen, Bergaran hasi nintzen eskolan, eta esango neban aldaketa ondizena, igual, beldur, ez? Tipo, ez nekizien zelan komunikau lagunekin, irakasliekin, eta ez dakit, baina poliki hori, ez dakit bila betera edo ja, ez dakit zelan poliki euskera hasi nintzen ikasten, eta, hori. Ondo ya ikasi duzu euskarak. Bai. Eta zer moduz, porque ya zu euskalduna za. Hori da, bai. Eta, ni Bergarakoa naiz bai, baina ikusi nau beti zuk daukazu harrema ona gentiakin, musikak, eskola musikak eta lauko gauzak, zeak ondo adaptauta zarete ez? Hori da, bai. Nik baitza esaten dut, txikisa etortzen zarenean beti dago bentaja da, Bergarako jendia txikitatik ezagutu gotzula, eta hor dago gertutasun handizagoa nagusi jau etorri bazina baino. Txikisa zarenean samaz, zelan da, ontsa japonez irritzen jatu, baina. Mas mono, erdera esan mas mono, orduan ez, tipo, daukazu, tipo, exotikoa za, eta orduan, jendeak zure gana gerturatzen da, eta lagu eso. Zaka erreza da, ez? Hori da, txikizanean dara erreza, baina gero, ja. Gero ya bizkatea... Hori da, bai. Eta zuk uste dozuela, bai eskola mailan, ero herri mailan, euskaldun bezala ikusten zaitxuela, ero... Ez dakiz zer esan. Esango neban, igual, txikitatik ezagutu dozten jendeak, euskaldun modan ezagutu dozte, eta konsideratzen dozte, baina igual, jaio berrizak edo gaztiak edo, esango neban, batxinendar moduan ikuste doztela. Eta zuk, zure burua zela ikusten duzu gixau?
ni batzutan galdera honekin ukitzen dut, duda, ez? Zeka, ni jaiotzez euskaldun naiz, Espainiakoa naiz, baina gurasua txinatarra ditut, kultura eta, etxean jarretu duten tradizioak beti txinakoa esan dira. Eta, ni batzutan, eta horregatik, txinatar mugan konsideratzen ez, baina, bueltatzen manez txinara, hango jendeak igual ez duzten txinatar mugan konsideratzen. Eta, orduan, nire ez dakit zer naizen benetan. Batzutan naiz txinatarra, bestatzen naiz, eta, nire hori askotan ejat importazko. Azkenan, papel bat, eta listo. Eta txinatarra bizira Bergaran, o zure familian bakarik da? Bergaran, ontxe bertan usteo gare lau txinatar familia, hortik bi, guga. Pero beste bi, ez ditugu ezagutzen, baina, ez dugu ondo ezagutzen, baina harreman ditugu eurekin. Eta zuek etxean, suposatzen dut, txinatarrez komunikatuko zatela, eta ez? Tanatik pixkat. Baita gazteleraz, euskeraz, bai, ez, guale nahi arreben. Hori, nahi arreben martian, arreben artean batez euskeraz erabiltzen dute, ez dakiz baina euskeraz. Gero, ni eta arreben eta ikzarrenarekin euskeraz eta txineraz, mena txino mandarin, hori asaltzu gaukat. Eta gero, gurasoen artean, batez amaman dagoenean txineraz, baina dialekto batez. Zeklao, amama, ja bastante nagusisia da, eta bera txikiz esan epoka horretan, txino mandarin ondio esan euskeraz, esan hizkuntza ofiziala, eta herri bakoitzak, zonalde bakoitzak zukan bere dialekto propioa. Eta nire amamak, justo txino mandarin ezaban ikasi, ez daki txino mandarin, eta horregaitxik, dialektoz itzen dugu. Amamarekin, amaman dagoenean batez dialektoz, eta bestela gurasoekin txineraz, batzutan mandarin, eta bestatutan dialektoz. Eta zu txineraz, haos ondo, baina idatziz, eta guretako beti badago esaldi bat, ez Itzutotan bokoitzean pita hoitzen doztala, ez dut lako uste oso egokixanik ez, baina zela guztu beste nagoen gina mamaduta bisok olako jarnaldi bat zuzien antirrazistak eta horko parte hartzaile bat antirrazista zanak, zan zeban, zela zan zeban. Es que no suena a chino, bezala, es como, ez dugula ulertzen oso zaila dala, ez, ordan beti fama hori dauka hizkuntza zaila dala, eta zuguri idatziz eta alfabetuz hortean, ero ikasin biako da, klaro. Nire kasuan, nik kasi goten txinera da, maz haoskua, ez da txinera idazten da moduan eta maz formal. Eta, nik adibidez ez dakti idazten, idatzi eta irakurri oso gutxi, igual karaktere simpliak, baina irakurri gehiago esango neban, idatziz baino. Eta arrebasarrena, bera bai daki irakurtzen, bai daki idazten, hitz egiten baitza. Eta, de hecho, hemen Euskal Herri edo Espainia mailan egiten da inglesa egiten moduan nivelan azterketak, bera kasunetan dauka ja nivel altuena, dala HSK nivel 6, da como ingleseko proficiency uste dala, eta horban bera ja bastante, txinera bastante ondo, orzak irakurri idatzi eta hitzekin ja bastante ondo. Forma hoin da horretan, ez? Zer bestean justu ikusen eban lako influencer bat, era jatorri txinatarra baita, eta esate zean, bai, ikurrikunen jartzen, bai, txinatar, klaro, badakit, bai, baina, klaro, gero bain lanpostu betetzeko ero, bastakit kapaz ikusteko neban nire burua, ez? Osa, nire ama hizkuntza da bai, baina, klaro, hor alfabeto du biasa. De hecho, nire kurrikulian bebai dago jarri txinatarrez dakitela, baina gero parentesis aztean espada jartzen dut irakurri eta idatzi, pixkat bajua, baina txineraz berez badakitela. Home, klaro. Ez badakizu zelan bete, zeu ze jartzen duzu. Oso ondo. Eta pensamen duzu egun baten, zu kamiongoa za, baina, claro, pensamen duzu egun baten volta China, zeran jarri ofizio. Buelta hau, baina opor moduan. Bai, bizitzeko moduan niri igual asko komplikautuko jaten, esan dut moduan, idatzi eta irakurri hori ez dakit. Eta, hori alde batetik eta bestetik ara mugituko banitz,
hango egoera edo hango jendean etako dana berrizak dira, eta lagunak itxeko eta, batez be lagunak itxeko eta zaiago esango zen. Nik hemen ja nire bizitza dagoa, nire lagunak ditut, nire taldeak, musikago taldeak eta holan parte hartzen ditut, eta han dana berrizan danez, bilagun biako esan, eta, Joaten za maiz, ero... Bai, udaro ez, baina igual 2 urtean behin edo lehen adibidez, gaztean nintzen dian 5 urtean behin jumia ginen derrigorrez, pasaportea berritzeko eta angon asintotea berritzeko. On ja dien nagusian naizenez, pasaportea berritzen da 10 urtean behin. Eta horregan, kasu honetan tokatzen jat, hemendik 7 urtera, baina, igual aurten edo juten gara txinara, eta, ez dakit. Eta hola, ze da geixen, ara joan zanian, ero anegon zanian, ze da geixen gustatzen jatzuna, gutuko jatzuna ona ekartzia, ero hango kulturatik ero zer baliotxua zuretzat. Ona ekarri ezingo esan, ze niri asko gustatzen jatia. Eta hango janari zago ezin dira ona ekarri, azkenean, sanidaren gauzen gaitxo, ezin da ekarri. Baina, gero txina behan haundisa izan da, ez dakizu zer ekarri. Ni nahiz duan alde batekua, eta zona hori bastante txikisa da txina konparaututa. Eta hango espezialitatea justo dia janarizak, eta ezin da ekarri. Bizaten dara askotan, ez? Hori jatetxe txinatarretan eta hori janari txinatarra bego ez dakik leuneuko unian jaten dugun. De hecho, ez da... Justen bozu restaurante jatetxe horretan egoten da arroz 3 delicias erroitu primera, hori ja bakizu ez dela txinatar 100%. Hori ez bozu ikusten ja aldozu pentsau txinatarra da. Habidez, Gasteizen dago hola restaurante txinatar bat, txinatarra dana benetan, eta dago, ez dakit, lehengo autobus parada digertu ustak ez lehenintzen, baina hango handago, eta ondo irekitxe jarretzen dago, osea, batzutan nik aukere auketin bian barra juten zure jatera. Kuriosua da, ez? Osto etxian. Nik aldero baldauka, nik, txinatar asko ez dakizen bergaran bizita zuek familia eta hori, baina askotan txinatarra igual ikusi beti, Basarrak, hori, bezala, jan eitxe bat bakarrik. Enpresak eta hori normalian zure jendean lanak hor, beti negozioakin? Gauzia da, ona etorri dien txinatar lehenengo generazioa, demagun, no? Etorri dien Espainiara, zelan da, hizkuntza jakin gabe, eta ikasketa barik, eta hori ja Espainian lan aitzeko zailagoa da. Eta hori ekiritzeko edo lanbideik errexen edo beti izan da, edo basarra, edo jatetxeak, edo bestela fruteriak, gozoki dendak, eta horrez daukazu zeusetan forma hobiarrik, hizkuntza pixkat, matematika pixkat, eta horrekin ja aurrera gota aldozu. Zuk ez duen enpresa baten sartzen bazak, hori igual formakuntza bat behar dozu, eta jakintasun bat, eta ona etorri bien txinatar lehengo generazioa, ez dauke jakintasun formakuntza hori, eta horrean zaiago zen. Eta horregaitxik, txinatarrien lehenengo generazioa beti izan da, edo jatetxe, pasar, fruteria, ondo. Eta hoen zuek, hola ikusten duzu zailtasunik lan munduan sartzeko diskriminazioa dagoela, ero esango zeinuke, hola zautzen duzun jatorri txinatarra dauken gaztiak, eta ze komentatzen da, bero... Irisetan ez dakizela izango dan, edo Madrilen kapitaletan ez dakizela izango dan, baina Euskal Herrian izango neman, edo bentzan niri tokau jat, enpresa bastante hon bat, ez dago lako arrazikiriarik, gero enpresa txikisa izan da bebai gertutasun onditxagoa dago, eta nire kasuan bastante suerto neukiot, eta ondo... Gustora. Gero zakinek askotan antzematen dut, ez? Beti igual degoten ez alerta, eta ikustote jendiak bai askotan hizkuntza ero ez dela zaintzen, ez? Igual askotan, txinora noia, ez?
Ni beti hor, bazarrera, ero beste, osela ikusten dozuzuk, olako komentarixuak ero... Bueno, nire, egisa da, hori nire jatetxean behe pasatzen da, eta entzuten dut, jendiakin telefonuan, ez dakit, gure jatetxeaz aparte, zelan da, taberna bat ere bada, eta bertara etortzen diren kuadrilla batzutan ez dute, txinora noia, eta alako gauza, niri, nik hori normalizatu daukat, jate importa, baina bai, niri lehen bai importatzen, lehen importantzia gizon mutu gotzen, gustatzen jaten, zelan da, Dragon Orientalera jungo naizela, edo nire ama begoa da, eta horan begona noia, eta olako izenak erabiltzea. Txinora jun baino, oina gutxia, Ja, oitxusa, hori txarrez oitxusa, baina nik uste dut hori zueko oitxu biharrian, gukimiako genuela esfortzu hori, ez? Bai, azkenean hori da leku bat, edo nun dagoen, askar azaltzen da, esan biharrian nago ez dakin nun da, Baina geixo humanizatzen da, esan duzu bezala, ez urama bego esan duzu, ez begona noia, ero... Hemen nago begonian nago, ero... Dragona... Nekixen izena bez, behitu. Ez nekixen zola ditzen zan. Zela esan duzu, Dragon Oriental, nekixen nola izan hori zeukala, ez. Baina, nik uste dut hori esfortzu bat, inbiako ginukela, ez askotan... gainera konnotazio negatibo batekin bezala erabiltzen da bebai, ez, igual zerbait objetura bak ez, que te lo has comprado en el chino, olako gauzak bebai askotan, ez da bakarrik ezatea txino bazarri izan beharrian, ez, askotan zela esaten da, no se konnotazio emate jakon horri, ez, ordan hor nik uste baukula bebai, entzuliak pixkata zeuzna hartu. Ni gaur behian neban komentau, dala urte betero ikusiko nebala txinaz deitzen dan film bat, zuk uste dut ez zula ikusi ondiokan, ez? Eta, nik sufritu neban pila bat pelikula ikusten, ez dakit, igual sensibilidade ondixo daukat, eta gisa da, komunitate txinatarraneko urruti daukatela, baina gisa esan, ez dakit, nire sentsazioa izan zen, bertan ematezan, komunitate txinatarren irudixa ero, estereotipotan guztiz jauzita zeuala, ero erakusten zeuala, igual familia eredu oso zorrotzak, oso itxixak, muga asko jartzen zeuela semean labei, eta, igual hola izan lehik, zuk zela ikusi dozu, ez? Nire iritzu jaten hori pixka gogorra zentzu horretan ze irudiero transmititzen zeban pelikulak. Zuk ikusi dozula zela bizizan dozu. Bai, pelikula horretan ikusten dana da txinatar edo txinatar sozietatea, baina bi edo hiru ikuspuntotik, ez? Batetik dago ez dakit zelan euskaraz adoptautako txinatarra, gero bestetik jaiotzez txinatarra da, nire moduan jaiotzez Espainiako izango zen, baina gero guraso txinatarrak ditu, baina ondio txikisa, eta gero bere arreba, dala bere kasu ez dakiz lehen izango zen, bere kasua da justo nire berdina, jaio eta gero txinara junzan, eta gero 5 urterekin gurasoekin hona etorri zen. Eta hor... Nera bero emezazpi. Hori da, emezazpi urterekin, hori da. Hor ikusten dana da, nik izango nahan bastante ondo reflejatzen dara, baina, claro, kasu estremo baten. Ez dala benetako gaur egungo txinatar komunitatea. Igual, estremo bat, estremuko... Kasuren bat egon aldala hola ez, baina orokorrian irudi hori transmititzen da, bez? Uxeran, uste Madrilen dago nauso bat, komunitate txinatarra hundixa dagoana, ez? Eta hor ikusten, gauza asko ikusten dira, ez? Pelikulanik baiko kritikotasunez hola aztertu neban, inkluso dago horre pertsona txuri bat, joaten dala bazarrera erosketak egitera, eta hor komentatzen dotza, ez? Laizter gabonak izango diela, eta hori erregeetako Parisa, itxiko beren alabiari, eta amak esaten dotza, ez, erek ez debela gabonik ospatzen, erek beste ospakizun batzu euskela, eta Parisa beste momentu baten, eta pertsona txuri horik eston sufrimenduak pero, baina zela jatzut mango, zelako sufrimendua labarentzako. Eta inkluso, heltzen da erostera bera Parisa humian dako, ez?
Zuk zela bizan dozu hori, eskotan eskoletan eta nire kasle esela, hori gabonak heltzen dienian, olentzero, eren etxera zatortzen, ala, hori bai pixkatxo bat ikuspegi hori neska horre daukana ikusten dut jendia badaukala espena hori, izabe ospatzen. Zuek ez dakit, horre jartzen dago ez duzula ospatzen, baina ez dakit zuen kasua zela izan da. Bai, berez, pelikulazetan guk ez dugu ospatzen, baina, olentzero ez da ospatzen, olentzero eta erregiak ez dira ospatzen. Eta gau, ni txikisa nintzen dian, ez ginen ospatzen, baina, txikisa izan da nire txinatik etorri berri, ez nek izen emengo kultura zebala olentzero eta erregiko jaixak eta egun horretan oparisak egiten zidela, ez nek izen, eta gau, orduan ez nuen hainbeste sufridu hango pelikulako alaba txikisa moduan. Igual zan gehiago pertsona txurixan pentsamendu hori, ez? Osa, nik uste ondezkatila behor zegoela... Bai, bera nahi zegoan, mea, ikusten da, pasik izen, ez zala erregaluko loko zegoz ikusten zan mitza. Bai, baina igual drama hori, ez? Gure ikuspeget ikusi aldoguna, ez? Batzutan igual naturaltasunez bizi duzuela, gure etxian ez da ospatzen, gure etxian beste jai batzu dauzkagu. Eta hori adibidez, klaro, zuke igual eskolan ospatu dituzu Euskal Herriko ospakizun asko ketxean izainak ospatzen, ez? Baina Liberian ospatuko zeinu zen hainbat gauza, eskolan igual ez eukala... Hori da, bai. Zakitez, da hori ez dozu bota faltan, igual eskolan bebai keinu txiki horrek, ez? Zuen dako importantia dan jai horrei, ero aipamen bat, ero pixka bizitzia be eskolan zuena, ez? Hori ez dozu bota faltan. Txina hain urrin egon da, zaila da hango jaixak edo festa ona ekartzea, hemen noiz dien jakitia, baina beti dago festa bat, jai bat, beti goratzen dana, dala urte berrizia txinetarra. Eta hori beti edo ikastolan akorratzen daiz, egun hori tokatzen denean, edo egun hori gerturatzen dagoenean, beti galetzen dozten noiz da txinako urte berriza, eta nik esatu beti da, beti ez, hau aldatzen doia, jargizan arabera, eta tokatzen da, aurten tokatzen da, martxoak ez dakiz zer, tokatzen da, otzaiak ez dakiz zer, beti egun hori iristirean, edo interneten bilatzen dute, eta egun hori iristian, felicitatuen dozten diri. Behitu, eta politxa, ez? Bintzek keinu txiki horrek eskertzen diela, ustat importantia dela, ez? Askotan, oin zalantza dar, hemen gauzpakizun asko be kristautasunakin dauke harremana, orduan hemen pixka laikotasun hortatik festa horrek kendu, ero bez, eta nik askotan esaten dut, beratzen nahi izango litzake, dan egixara batzutan, igual irakasleak ez dakixela, ero ez daukala kontzientzia hori, baina bazkenean danok sentitzia eskolan zuriak bai daukala lekutxo bat, ez? Hori be interesantia dela, eta identidade aldetik ero be beraz garixa, ez? Eta hori, eta kulturak eta hori, zer daukazu egantzak Euskal Herriako o kirola o olako gauzak, ez? Altzera zure kirolak nazionalak? Gure kirol nazionala, txinago kirol nazionala da pinpona. Uste pinpona da. Pinpona eta, zagetan pinpona da badminton, ni bez dakit ondo. Ez dut oso ondo zagitzen. Baina holako zehose bakit hori txinan bastante asko jolazten dela. Eta, kirolaz aparte Euskal Herriarekin edo Espainiakin antzekotasuna esango neban gauza gutxi. Gauza gutxi. Izango ez da, egunean 3 aldiz jaten dela, dagoela eguna eta gaba, eta listo, baina bestela. Bestela berri ez berri. Claro, ez que gisa da oso ezaguna dela guretzat. Bai, eta nik uste dut igual mitos, ero estereotipos bete eta daukogula, zuk zuela ze guztoko gato nesatea behitu. Zuek petatzen dozue hau guretaz, gutaz, baina ez gaola, ero. Ze uste dozuela, ze ideia oker, ero, ze aurre iritzi darela zuekiko, ero, igual zure gura zuekiko, ero komunitatearekiko. Bai, gogoratzen dut lehen, baina gutxiago, baina lehen galdetzen, bastante galdetzen zozten, ea txakurri jaten ginen, txakurra edo jatua jaten ginen. Eta gau, nik adibidez ez dauka probota, gura osoak ez da. Eta baina egisa da txinako leku bat, ez dakit nun ni bestakin dundan, baina hor bai jaten dela, edo hor dago tradizio bat jaten dela, baina esango neban txinako beste leku guztietan ez dela jaten, bakari zona hori. Eta ez dakit zer gaitxik, edo justo tradizio hori, edo kostumbre hori zabaldu dan, edo hainbeste zabaldu dan. Baina da justo
leku bateko tradizioa okari. Hori da, mundu guztia, leku guztien bakoitzak dauka zer... Estereotipuak, bai, India da beia ez da jaten beia, no? Ez indian ez. Sakratua, Eta ze guztoko jatzen nola jendia jakitzia, ez? Komunitate txinatarri buruz, erosuen kulturari buruz, hola zeo zer, irutze gatzula interesgarri xa ero, eta jendiak igual ez da bela ezagutzen, ero... Betxu, esango neban, hemengo jendia dauke ideia moduan txinatar geixenok, edo danok, oso listuak edo ikasle ona garela, ez? Nire kasua adibes ez da. Osea, hori gezurra da. Osea, Hori gisa beste mito bada, bai. Hori da. Baina... Hori egisa da, Madontza, bai. Porque nik ikusi dugu, mundu guztia gaur egun da gauzak txinatarra, ez? Senegal behitxa, ez? Da dendak guztiei produktua txinatarra da. Telefonuak bebai, gaur egun bebai, mekadioa da txinatarra. Hori da, nerezat, hori pensatzen dugu, ni bebai, a ber, ze... Ze genetika, ez? Ni ez nintzen ikasle oso ona, txarra bez, baina, tarteko bat. Baina, gero egisa da, gurasuak bai diala bastante zorrotzak. Adibidez, nire pasau izan gat, eta pelikulan bai pasatzen zan. Naiz eta dana aprobau, dana gainditu ez daki 7-8 gurasuak zuri pronka buetatze edo kastigatzia. Geixau eskatzen, ez? Hori da, beti, txinan dago kompetentzia asko, nahi dau zure seme alaba izatea klaseko onena, eta, klasiko honena izaten bazak, aldozu zure familian, hori, ez da zelatzen euskeraz, esan, eta, como zu, dago zula, ez da zelatzen euskeraz. Bai, erakutzi, presumidu, bai, hori da, zure semea, presumidu, ez dago zula... Bai, arrotasun horrekin esatia, ez, nire semiak, zakize lortu dau, alabeste... Badago la kompetibidade hori, ero... Hor pelikulan ikusten da, ez, batzun artean, ero semiak, ero... Bai, frakaso hori, zela ikusiko zu hemen lanian, jatetxian, ez, ukinbiako soinuan hau, ero... Presino hori lortzeko, gurasuak ez da bena lortu, ero... Bai, de hecho, ikasle nintzen nian, beti komeratzen zen, nire notak, nire lengu sinakin. Naiz eta, bera etorri izan txinat, bera nire muan etorri izan txinatik, ona, bera txinan jaio zenez, etorri zanean urte bat errepiko izan behar zeban, eta gaurran nire urte maila bernian zegoen, bera kastizeko zan demea, maila bernian ginen ikasten, eta beti hauek ginean, beti nota konparatzen. Eta nire jaten gustatzen, baina, Eta zuek, adibidez, senegaldarrak dauke ohitura handixa, ikusten badabe pertsona bat identifikatzen badabe hau senegaldarra da, agurtzeko. Zuek hola irekisa osate, ikusten mozu baten bat jatorri txinatarra daukan agurtzera jotzen dozu, ero... Agurtzera, kalian ikusten mozu eta agurtzera esango nahan izetz. Ez bozu ezagutzen, ez bazara joten, ez dakit bere dendera zeo ze erosi duzulako edo jandu duzulako, horretaz gain, ez dugu agurtzen. Baina ez dakit besten kasuetan nola, baina ni adibidez joten ba naiz denda batera, jatetxa batera ikusten modu txinatara dela, txinerez egite jat. Ez dakidan erraztasun hori dagoatela edo ez dakit, ejat irtetzen erderaz. Eta adibidez, aurrekoan jo nintzen lagunekin Bilbora, hango jatetxe batera, txinatara zeuan, eta ni txinez egiten dutzen. Ondo. Eta gertau jatzu, horra gertzen da estena bat be pelikulan, ez? Adoptatua dagoen aurra sartzen da bazarrian, ikusten dau dendarixa hasten da berai txinatarrez hitz egiten, eta klaro, hor neskatia blokeatzen da guztiz, ez? Holako geran batero toko jatzu galumeren bati txinatarrez hitz egin, eta hori gero adoptatua dala, ero kontura hau, ero... Oingoz ez, bergara, txikisa da, eta ez da hori tokau, baina alda tokau, alda pasau, zer, nik
nik esatuten moduan, nik ikusten badot jendia txinatarra dela, edo, bai, txinatarra dela, txina ez egiten jat, eta gau, pasauleke ume hori justo adutoko esatia, edo justo jende hori txinako ez izatia. Nik ez dakit diferentzetzen txinakoa dan, koreakoa dan, japonesa dan, igual txinera ez egiten jat, ez da txinakoa eta ez da ulertzen. Bai. Oso ondo, Aitor. Bueno, bukatzera nik pentsatzen oso zer, badakizu Bergara urtero, dauko jai bat kulturarteko eta, Txinak eta Senegal daugo bizkat antza kirola berdinak, ez? Gure lucha, gure kirola nazionala da broka senegalez. Eta Txina usatu da sumo... Uztaket hori japonez da, no? Bai, sumo japonesa. Sumo japonesa da, Porque pensain dago, Zeu zerin, Zeu zerin zuetan nik, ez? Broka... Azartuko zina mamadun aurka. Ez. Ni kirol salia naiz. Saiatzen naiz kirol pixkat egiten, ni naiz más musika salia. Baitu, igual una fusión, musikarekin fusiño bat. Galin aldo zuen, igual hortik errezau. Oso ondo, azkenengo mesuren batero entzulia, izi guztoko jatzunola maitzeko zerbait, bero Aitorrek, kinju esan duzu ez? Bai, kinju. Ze ametz dauzkazu, ero ze guztoko jatzunola diraztia hola, amaitzeko itxiera emateko programai. Nik, esan nahi duena da, Txina ezagutu nahi gozu, Txina ina ondizan ez, nik ezin du representau Txina zelakoan azaltzea. Txina ikusian egozu, aprobetxau, ez dakiz eba azken delitzan Txina modan dago. Eta gainera Espainiakoa bazara, daukazu hilabeteko biza edo baimena, lehen zan amaguztu eguneko ontsi daukazu hilabete osoko baimena, aprobetxau guda baten edo aste santure baten Txinera jun, ezagutu, ikusi, eta, hori izango zen. Oso ondo. Denbora da, argazkina? Depende. Depende ze, claro. Depende. Juteko guztu ala 12-13 ordu, bueltatzeko beti ordu egizia. Ezkon eskalak eta hori. Hori da, bai. Eta han pertsona beltz bat entzat, gupia ditu unian beha itxepentza behar dugulako gauzak, ez? Pertsona beltz batekan zer realitatero... Txinan... Ez dakit, baki darela. Ze ikusten dago programa bat, Txinako programa bat, eta ikusi dut Txinako iparraldian dagoela jatorri beltzak bianak, eta txineraz beha oso ondo egiten dute. Senegale asko bai, erakizen txino. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gomidatziaren. Eta horrengora arte. Bai.